Jon, zu presaude? Bai. Bueno, pues, kaixo denoi, jazten gara. Azken, ongi etorreak ezoizko udalbatzarra honi, gaurko udalbatzarrari. Gogoratu hasi baino lehen telematikoki egingo duela, eta orduan beti bezala bozkak izango dira bozeramaileen bidez. Norbait esan nahi badut, esan zerbait norbait eskatu txanda eta emango diogu. Eta beti bezala, hitz emango dio jendeari eta, aurrea. Azten gara gaurko saioakin, gaur puntu bakarra dakagu, azkenean da 2017ko urtegarriaren 27ko beterri buruntzako udal lankidetzarako hitzarmenaren aldaketa onartzea. Eta, gai honek jorratu genuen antolakuntzan, aste honetan, historiko bat egiten pixka bat kokatzeko, 2017an sinatzen dugu herri batzuk, mankomunitatean sartuko duguna, beterri buruntza eskualdeko udal artean, udal mailako lankidetza hitzarmen toki garapen sustapen ekonomikaren eta plegoren alorrean akordio bat. Akordio hori 4 urterako da, bukatzen da epea orain amaitzen da, 26an, hilabete honetan, eta hitzarmenan posible du luzatzea hitzarmen hori, orduan ez daude martxan oraindik programa batzuk, programa horiek bukatu behar ditugu. Orduan, proposamena da luzatzea akordio hori bukatzeko programak. Luzapen hau planteatzen da 4 urterako edo bukatzen badegu programa horiek lehen, bukatuko luke lehen. Orduan, hori ikusita gero, proposamena da lehenengoa, onartzea toki garapen ekonomia sustapenaren eta enpleguaren arloko udal lankidetzako 2017an urtarriaren 27ko hitzarmena aldatzea eta luzatzea beterri buruntza eskualdea osatzen duten udaletxeekin, hau da, Andoain, Astigarraga, Hernani, Lasarte Oria, Urnieta eta Sorbil dokumentuan bertan jasotzen diren bandiltzetan, hitzarmen horren gehienezko iraupena 4 urterako aurreikusten da. Bigarrena, ahalmentzea Jorge Segurado Irondori Urnietako udaleko alkate lehendakaria sinatzeko aipatutako lankidetza hitzarmenaren aldaketa eta luzapena. Hirugarrena, akordio honen berri Andoain, Lasarte Oria, Usurbil, Hernani eta Astigarrako udalei ematea jasota gera dadin. Eta laugarrena, akordio honen berri udaletxeko lansail guztiei eramatea jasota gera dadin. Hori izan planteatzen dela, orduan honin ari buruz, PSE, Herme, zerbait esateko? Sí, egun on denoi. Bueno, nosotros con referencia a este tema, ya lo dijimos en la comisión, aprobaremos la modificación y prórroga del convenio de cooperación municipal en materia de desarrollo local, promoción, economía y empleo, ya que es un acuerdo que viene dado por prácticamente todos los ayuntamientos que componen la comarca de Beterri-Boruncha, Andoain, Lasarte, Usurbil, Urnieta, Hernani y Astigarraga, y por lo tanto le daremos el sí a este convenio. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Ainara Bilduren. Konbenio honen adostasuna Bilduk beti erakutsi du, denak adose ongea bertan, eta mankomunitatearekin aurrea joateko ere, keinu eginez, baietza emango diogu. Eskerrik asko, Herme. Mikel, EAJaren jarrera. Labur, honekin atzera joan da urte batzutako historiari amaiera emateko gai izan gintezkean urten honetan 2021 urte honetan kontua da dakizunez Gipuzkoa mailan
garapen agentziarik edo mankomunitateik eratuta ez dagoen gune edo eskualde bakarra garela, eta hitzarmenetan aipatzen den 6 herriok lankidetza beharrezkoa daukagu, gainek garai hauetan ikusi da baita ere lankidetza mailan ere beharrezkoa garela elkarrekin funtzionatzea lan egitea. Tipologia desberdineko herria daude, 3 herri handi, Hernani, Andoain, Lasarte, 3 txikixeago, Astigarraga, Usurbil, Urnieta, eta zentzu horretan, herri txiki izanikan, nik uste onura handiak ateratzeko aukera izan genezakela eskualdekako lan egiteko funtzionamendu ereduni. Beraz, 2021 urte honetan, garapen agentzia eratu eta lanean hasten den eskualdean gauden guztion interesen alde. Eskerrik asko, Mikel. Hermen, zerbait gehiago esateko, Ainara? Ez da, guk ez da. Orduan, ondo iruditzen bazaizue, pasatzen dugu bozkatzera. Aldeko bozkak, hau batez, ondo. Hau zen dena gaurkoz saioan. Orduan, eskerrik asko denoi, eta bai gustatuko leitzaidake luzatzea gomendio bat herriari, ez da. Egoera nahiko larria da momentu honetan, oso gertu gaude zona gorriarena. Eta orain denoi jakiteko, ez da, hemendik eskatzen da ardurakin jokatzea, eta en este sentido, que la gente se comporte como hasta ahora, pero un poco mejor, no si cabe. Askenean, como decía, está la zona roja muy cerca, seguramente llegaremos a entrar, entonces, a ver si salimos cuanto antes. Un llamamiento especial para lo mal que lo está pasando el sector de la hostelería, ¿no? Un mensaje de ánimo y intentaremos estar a su lado y echarles una mano. Y nada más, a la gente eso, que intente comportarse con responsabilidad y a ver si salimos cuanto antes si es que llegamos a entrar. Eskerrik asko. Eskerrik asko.